Bikotea zarete. Freddy, Jonena Mailda, eta esan dizu aita alarguna zuen etxera ekarri nahi lukeela bizitzera. Iruna bertso, amarreko txikian, Freddy hasita. Jon ulertzen dut zure pena ta trantzea, naturaren logika ezen bilatzea. Tamala zure ama gaur desagertzea, zaila da zure aita oso aguantatzea. Zer dela ta nahi duzu orain hiltzea? Zer dela ta nahi duzu orain hiltzea? Zuk utzi ezean nik hil behar zaitut zu, aita hain triste dago bihotzak zepultsu, besarkatu nazazu emaidazu musu, diozun bezain beste maitatzen banauzu, nere aitatxo ere maitatuko duzu, nere aitatxo ere maitatuko duzu. Zure aitakin ostiaka amaitu dut usu, Pepeko bozkatzaile etikan abusu, aita santu aiere eman zion musu, bera ura nisua horrela gaituzu, maitea erabakitzen ikasi behar duzu, maitea erabakitzen ikasi behar duzu. Beraz, aita santuai, musu emateko, zuri emango espanizu, agian hobeto, gaizki moldatzen zara batekoz besteko, bizitzak eman dizu, Freddy ulertzeko, aukera aitarekin adiskidetzeko, aukera aitarekin adiskidetzeko. Baina eske Jon ez dut nahi. Jarriko naiz maltzur, dirurik ez du ematen, beti dabil aintxur, berakin bizitzeak ematen dit beldur, zuri tokatu zaizu, ulertzen dut ziur, nik aukera nezake, banoa mon amour, nik aukera nezake, banoa mon amour.
aukeratu zintudan, gazte abenturan, jo gainetik ze karga kendu berri dudan. Aita ta biok gaude inoizko tristuran, ta erruki apurrik ere ez da zugan, zalantza daukat nola maitatzen zintudan. Zalantza daukat nola maitatzen zintudan.